Hala haupa gaixo, ongi torri, Atxaldeon. eta atxaldeon. Bueno, apur bat bideo honen arrazoia apur bat, nondik datorren eta apur bat kokatzeko, Ainoak azalpentzun bat mutu muzku, bueno, perfecto. Bueno, hau dator bezero baten etxian, konpartitu, ordenagailu partekatua dauzkatelako eta gaztelaniaz dauzkatelako. Naiz eta erabiltzaile asko euskaldunak izan. Orduan, galdetu nizun, aukerarik ote zeon, ordenagailu berdina erabiltzeko, batzuk euskeraz, besteak gaztelaniaz, eta hala ere, konpartitu behar dituzten dokumentuak bi erabiltzaile karpetatan ikusteko. Batzuk dokumentuak berritzen dituzte, hurrengo txandakoak datoz, eta pasa daiteke berderako erabiltzaileak ezin ikustea bere perfilean. Batez ere mai gainen dakolako dokumentu horiek, ez? Eta besteak leku ikusiko. Eta nire nun dokumentu hori ikusi alizatea edozein erabiltzaileekin sartzen dialare. Bale, orduan petxetan bajatzu, behitzuko apur bat, zelan izango zen, egoera, saldu eta zer inaldan aprota salpentzun bat emongot. Bale, eta komenduket pentso bat, eta hemen ikusten dana daukau. Ekipo bat, ez dagoela domeinua sartuta, ez da unigo domeinua sartutan, enpresa txiki askotan olako egora izaten da, ez? Danak daz bi erabiltzaile, goizetik nahiara ibiliko zen, eta txaletik Manu, adibidez. Eta bisok lan itzen dabe, bere ordenadorrenetako maigainean dazen dokumentuekin, ez? Karpetakin, eta dana dala. MS pasetan jako, nahiarak euskaraz lan itzi gure dagoela, bere ordenagailua euskaraz egote gure dagoela, eta Manuk aldiz, ez da ulertzen, ez da manejetan euskarakin, eta gaztelanixaz itzi gure dago. Orduan, betek kasu hauetan, topoko garen egori izango da, ordenagailua, Manun esarpenakin, hizkuntza esarpenakin egongo dela. Hau da, gazteleraz egongo zen. Egongo zen aukerie, nahi erantzat, erabiltzaile berri bat sortzia, eta bere erabiltzaile euskaraz ipintzia. Hemen arazoa nun egongo zen, nahi erandako beste ordenagailuan, bere erabiltzailean dako ordenagailuak profil berri bat sortuko zauen, eta profil horretan bere maigain propizio ekiko hauen, bere dokumentuen karpeta propizio ekiko hauen, eta, klaro, Manuketan nahiarak hasiera baten partekatuta zaukien dokumentu hauek, maigainen zaukien dokumentu hauek, ez lituzke ikusiko. Eta honek zer karten dago? Azken finean, gure bagabola, azkenen, atxera jueti, azkenen dokumentuak ikusteko, nahiara fastizia bitzen da, azkenen, gatazka txo hau, azkenen Manun esarpenak iraziko hauen. Orduan, guri, interesa dutzen jakunez, nahiara euskaraz eukitzi eta dokumentuak partekatuta eukitzia, gure proposamena izango zen, ekipo honetan, nahierak euskarazko erabiltzailea eukitzia, berak euskaraz lan itzeko, eta Manuk beria. Eta, modu berian, bisok karpeta berdinekin lan itzia. Nahierak gorde itzen dituzten, lan itzen dauen dokumentuekin, Manuk lan itzia, eta alrebez. Hola izango zen, ez, Ainoa? Gutxi gura bera. Hori zara gara jalitzake. Bale. Orduan, hau inalda, eta horretako, hiru pausotan hiru pauso bete aldie, ero inaldie, lortzeko. Bate izango zen, suposatzen danez, ekipua erraz egongo dalako, nahiaren zat, erabiltzaile berri bat sortuko egunun, zertarako, nahiararen profila euskarak itzeko. Nahiarak eukiko zaben berak bere lanerako euskarazko profil bat, eta Manuk beretako bestia. Eta hirugarren pauso izango zen, bai Manuk eta nahiarak bisek dokumentu berdinekin lan itzeko, bere profiletan partekatutako karpeta sortuko genuen.
beraien mai gainean, bale? Orduan, pongo ari ikusten, pausuz pasu zelan itzen da nau. Hau hitzeko nik hemen prestatu dut ekipo bat, nun, teorian, kasu honetan, daukau, manun erabiltzailea ja sortuta, manun erabiltzaileak ingaz, eta erdaraz dago. Hemen ikusten da, kontraseina ikusten da, gutxi gura bera, hemen, vale. Honek dauko erderaz bere sistema. Orduan, lehenengoko gauzen bigamena da, nahi erantzat profila sortu gero euskaratu, euskaratzeko prozesu ditzeko. Orduan, manun mai gainean sartuko gare, ikusten da hemen, ongi torria be, erderaz emuten guzkula. Eta, hemen, hasiera baten ikusten gabona da, gauzak erderaz dezela, accesorios de Windows, unidanak, eta manuk hemen duko bere, bai manuk eta nahiarak lan itzen dauen karpetak honek izango ziren. Orduan, hau inteiza dutzen jaku, bai manuk eta gero nahiaran profila sortzen gauen ime bai, bertan ikustia. Baina, zauten moruan, egoizen, pausuz pausu eta nahiaran erabiltzailea sortzen joango gare. Horregatik, etorriko gare, karpeten esploratzaile da, hau izango zala, eta este ekipo ipintzen dago lekuan, administrar. Aukeratuko hau. Nik suposatzen dut, zuek topauko zula, ekipo honetan, defektuz betik eukitzen daue, erabiltzaile bakar bat egoten bada, erabiltzaile honek dauko administradoreko baimenak. Kasu administradore baimena esan izango kasu topetan mozue, eskatu motzuen pasaitz bat, baina normalienik, petzetan dut, ez dut zuela eskatuko. Ja, lan itzen duzuen erabiltzaile horrekin, esarpen aldaketa guztionik inal dituzula. Zegero bebai, nahiarai administradore baimenak emundi gauelako bebai. Administradore baimenak izango lieke azken finean, normalian, mantenuaz arduratuko da informatikaria dauzkan pasaitzoiek. Hori da. Informatika izak eukibiko leuke, eta kasu honetan administradore baimena zertako gure dugu. Erabiltzaile berri bat sortzeko, eta gero bebai hizkuntza ezarpenak muteko. Guke gure gauen hizkuntza bat instalabitzeko ez dago eskaketan, baina gero ikusiko nun eskaketan dauen administradoreko kontu bat izatia, bale? Baina gutxi gora bera, guri interesatzen jaku administradoreko baimenak gutxia erabiltzaile honek. Orduan, ez duten moruan, administradorek, artxiboen esploratzailea jongo gare, eta este ekipo ipintzen dago lekunetan, eskuiko botoiak enzakatu izan bogu, desplegaben honetan, administrar aukeratuko. Eta honek erungo duzku, ekipua kudeatu itzeko beste panel batera. Bere denporatzua hartzen dau, baina... Agregamos complemento la consola. Normalik gutxeo tarretan dago, baina, barro hortik mutu. Hau izango zen. Hau zera, ekipoa kudeatu itzeko panela. Hemen da ekipoko hainbea gauze inaldi, baina gure interesatu itxe jakuna da usuarios y grupos locales. Honetara etorri, eta hemen da gazbit karpeta usuarios eta grupos. Guri usuarios karpeta interesatu itxe jaku, eta hemen ikusten gau manun erabiltzailea sortuta dagoena. Gure kasuan, gure adibidean manu da. Zuen kasuan topauko zuen, ez erabiltzaile modan sortuta, lehenautik. Izen leike administrador, izen leike enpresaren pertsona baten izena, gure dana. Orduan, bakarra da ikusteko, guk honen ez dutxeo ez ezin bier. Guk inbiagun gauza bakarra da hemen da, erabiltzailea sortu. Horretarako, etorten gare hemen apurrate kanporantzau, eta eskuiko boteak izakatu itzen gau, eta usuario nuevo. Moiten gau, usuario nuevo, eta hemen, nombre usuari betzen duen leku honetan, hasieran, nahiaran dako balin bada, gu nahiara epiniko hau. Nahiara, eta punto. Gero, pasaitza kontua. Pasaitza kontua da, hau inbidean, enpresaren segurtasun politikan arabera. Hau da, beraien politiketan, ordenagailu baten sartzeko erabiltzaile batek pasaitza bier badau, hemen pasaitza sartu.
Konfigurazio estandar baten ez dago eskaketan, pasaitzi sartzia, vale? Baina gure kasuan, guk beti gomendatu itzen dugu emuneko informatika moruan pasaitz bat egotia, guk kasu honetan pasaitzaz epiniko, vale? Erosin pasaitz epiniko. Eta el usuario debe cambiar la contraseña del siguiente inicio de sesión. Hau kendu. Bestela berriz eskatuko txue, bigarren aldi baten, pasaitz berri bat sartzeko. Sortu ingo. Eta hemen ikusten gau, nahiara sortuta gola, vale. Nahiara erabiltzaile sortzerakoan, ingo hau da bai, esan bigau, erabiltzaile honek eukibidea gola administradoreko baimenak. Zertarako, gero ikusiko hizkuntzen esarpenan nahiara profila sortzerakoan, nahiaran erabiltzaileekin sartzen garenien saioan, hizkuntza esarpenetan sartzen garenien eskatu inguzku sartzia administradoreko kontu bat, nahiara ez balima da, orduan, nahiara ipiniko administradore moruen, vale, eskatu inguzkulako. Orduan, hemen jongo gara eskubiko goteakein berriz sakatuko, nahiara gainean eta propiedades etera jongo gara. Eta hemen, miembro de erlaitzian, inbigauna da, agregar, lehio berri honetan opciones avanzadas, eta berri honetan buskarra ahora. Eta hemen, berak emuzku aukeran hainbat talde, eta guk aukeratuko administradores, vale. Aukeratu, onartu, aceptar, vale. Eta berriz, sartzen mara ikusiko, baina administradores talien dagoela. Ba, listo, sortu hau, nahiaran erabiltzailea. Oinin bigauna da, sartuko gare, nahiaran erabiltzailearekin. Orduan horretarako saioa itziko, cerrar sesión, cerrando sesión, vale. También ikusten duzue da zela ja bi erabiltzaile, Manu eta nahiararen bai. Orduan, nahiara aukeratuko, pasaitza sartuko, vale. Eta hemen apur bat, denporatxo bat emungo da basirako baten, nahiaran erabiltzaileekin sartzen garen leheneko aldize danez, ibiliko da nahiarentzat profila sortzen. Eta profil horretan, zer sortzen jungo da? Maigain berri bat, bereko maigainia, dokumentu karpeta, beretako bakarrik dien, guneak, ordenagaioko guneak. Hemen beba adibidez, bai? Adibidez, Manu dauzkan programak nahiarak eukiko diture bai? Bai, eukiko ditu. Egongo die gero, esarpen batzuk gero aldatu itzen di adibidez, nabigatzailean. Hemen ikusten da moduen, gogoko honek. Ikusten di hemen? Gogokoak, bale. Honek, Manuk bere nabigatzailean daukon gogoko honek, nahiarak ezaukon ikusiko. Esarpen honek be bai, profilan doi ezelako. Horren nahiarak beriak inbiko leuke be bai. Horako pijadak egoten die. Bueno. Listo. Eta eskatu ikusku, honek esarpeneketako gauzatxu sartzeko, honek die galeratzuk Microsoftek galetu itzen dagoena betik profil berri sortzen denien. Eta esaten dagoena da apur bat gainetik, da, haber zenbatean gurusun informazio ingute Microsoftea. Guk pribatutasun kontuatik, batez ere horrexeaitik, eta bai, baliabide asko jaten ezibiltzearen ordenagailuan, nik betik da nahi ezetz eta dotzet. Orduan, zuzenien, no aceptar, eta jazta. Vale. Ja sortu hau, nahiaran profila. Eta lehenoko gauza ikusten dena daia, bere maiga ikusten dokumentuak. Hori da, desagertu itzen die. Hori da, pasetan den, arazon bat. Profil berri bat sortzen denean, erabiltzaile berri bat sortzen denean, esan de repente, menin ez token manun dokumentuak, bale. Jongoare, lehengo, nahiaran erabiltzaile euskaratzen, eta gero ikusiko zelan lan egin aldauen manun dokumentu horrekin. Orduan, euskatu itzeko, etorten gariona, inicio, configuración, eta hemen dago
tarte bat, oraia idioma dagoena. Hemendik, ona, idiomara etortzen gare, eta hemen ikusten da, bueno, dagoela erderazko, gaztelerazko hizkuntza. Inbiagona duguk, gehitu. Interesatu itzen jakun, hizkuntza. Orduan, hemen, bihatzelian, ikero, berak itzen dago, euskara. Vale, tengo siguiente. Vale, topatu dago. Nahialan kasuan, hau espagen aukeratzen, instalongo hauen euskarazko paketia, baina esan ez, esarriko hizkuntza lehenetzi moduan. Orduan, hau aukeratu itzen bau, instalar emuten dugu, eta momentu honetan itzen da biena da, konektetan da Microsofteko interneten dauen zerbitzari batekin, euskarazko paketi deskarga bitzen dago, hemen ikusten da moduen. Horreza itxik da, importantia, interneten konektauta egotia, bestela luke instalauko. Eta instalazio bukatzerakoan, eskatuko esku saioa izteko. Zergatik, saio izterako honetan berak itzen dauna da instalazioa. Momentu bakarrik jauna da deskargau. Orduan, cerrando sesión. Vale. Eta berriz hartuko gare, nahialan kontura. Vale. Eta ikusten da, hemen basio zerria gauza batzuk aldatu ditzula. Hemen gauza bat, hemen daz, abertzen di gauza pare batzuk escribe aquí para buscar adibidez, hemen, segun ze kasutan, eta segun ze Windows 10 distribuzioetan, hasiera baten, ero berandu hau euskaratu ditzen, eta beste batzutan, dana ez da euskaratzen. Hemen ikusten dago adibidez, karpetatara etortzen magala, hausia euskaratuta dagoela. Vale. Baina escribe aquí para buscar, hemen batez ere hasieran ikusten delako gauza badalako, nik hainbat kasutan euskaratu indagero eta egunerak eta segurtasun egunerak eta Windows updateko egunerak eta pare bat ineta gero eta berra bere azterakoan ja euskaratu itzen jat. Baina ez da oso zehatza. Orduan, depende, enpresa batzutan agertuko da azkarra, beste batzutan igual ez da agertuko, hori pasau alik, bai, baina, bueno, hor dago goza bat. Orduan, ingauna da, nahiaran erabiltzailea euskaratu, baina oingo izen behiketan, ze hizkuntzan esarpenak gauza gehiago itzen izten guzku. Momentuz ingauna da bakarrik, hori, nahiaran erabiltzailea euskaratu. Baina gauza gehiago euskaratu aldia, orduan. Esarpenetara voltatu itzen magare, eta ora idioma itzen bau, berriz, idioma, handitu ingot, eta hemen azpixen, tarte bat ipitzen dagoena, configuración de idioma administratibo. Vale. Hemen ikusten da, ondikon guztiz ez dagoela euskaratuta, ez dagoela dana euskara sartu. Horretarako, ona sartu biga, eta hemen ikusten duzue ikurra hau, ikur honek esan gure dagoena da, erabiltzaile honek aldaketa huitzeko administradore baimena bidauela. Hemen dago... Hasierako arrazoia. Hori da, hauxe da, hasierako arrazoia. Zergatik ipini gau administradore moduan, honexegatik, bestela, hemen arazo bat egongo zen. Bestela, torri biko zen, Manu, bere erabiltzaile ipiniko zaben, bera administradore modu zaulako, ero informatiko teknikarisa, ero, bueno, orduan, enbiagona da hori, hemen sakatu, lehiu saluko da, euskera topatu, onartu, berriz hartuko gare, eko berdina, eta ikusten gau euskara hartu da. Vale, eta ingo zen kopiatu zarpenetara. Eta, bai? Sí. Vale. Sí. Eta hau bai da apur bat la madre del cordero. Zergatik, hemen ikusten da zela hiru gune. Gune bat izango zen uneko erabiltzailea, hau izango zen gure kasuan nahiara, ongi etorri pantalla, hasiera baten pizterakuan,
zer gure gauen, hizkuntzatan gure gauen ikustia sistema. Iniciando Windows, Windows abiarazten, Windows berrabiarazten, holako gauzak, horria, dia erabiltzailetik kanpo daz. Eta hau euskaraz gotie pinleku. Horretarako hau euskaratu inbida. Hemen ikusten den moduen biztaratzi hizkuntza erderaz dau, vale? Eta gero, erabiltzaile berrien kontuak, vale? Hau euskaraz jartzen bau, manue euskaraz jarriko genuen. Eta sortzen dien erabiltzaile berri guztixak bai euskaraz sortuko zien defektuz. Gero guk sartu bigo ginen erderaz gotie gure bagen, erabiltzaile horren kontura sartu bigo gani, bueno, kontura ero, profilera, ero, logatu beharko ginen erabiltzaile horrekin, eta hori espresuzki, euskaratu, gazteleraz ipini beharko genuen. A ber, horrez esan nahi dugu, ordenagailua gongo dala euskeraz, hori aldatzen baldin badegu, eta erabiltzaile batzuk erderaz. Eta momentu hontan, izatekotan, dago ordenagailua gaztelaniaz, eta erabiltzaile batzuk euskeraz erabildezakete. Bai, hori da. Eta horrek esan nahi du esate bateako, informatikariak ez daki euskeraz. Laguntza bat emomiko jakon. Vale. Bai, euskaraz dakizien batek, apur bat gilatu inbikotzon. Bueno, azken finean, eukiko zaben euskeraz. Baina ez du esan nahi gero ordenagailuko tripetako aldaketak egin ditzakeenik manuren erabiltzailetik erderaz. Barkatu? Gero esate bateako sartuko balitz manuren kontutik, aldaketak egitea ordenagailua edo dana dalakoa, euskaraz izango lituzke edo erderaz? Sartu biko ginen manun kontua euskara gazteleraz ipini, eta ja urrengokoan sartuko zen manune kontura, eta ja hortik aldaketak inal izango lituzke. Informatikariak egin dezakelan euskeraz edo erderaz, nahi duen bezala. Bai. Bueno, vale. Bai, gero diege, takitz. Ez da genize punturaino, zeldiken komplikaua gazteleraz dakizien informatikari baten dako, oro euskaraz ez dakizien baterako, batez ere euskadien baldien badau. Nik inote lana Madrileko hornitzaileekin nire makinara sartu die, dana euskara dabi eta gutxi gora bera maneja hodie, bai, konpontzen ziren, bai. Nire hornitzaileek ziren eta horrintez bazaukien, gero ez dakitz, baina, konpontzea haitzik, konpondu galizango ziren. Konpondu zakete, bale. Bai. Orduan, bueltatu zapurrate honetara. Normalien, nik itxenotena da, ipini, uneko erabiltzailea euskeraz, emunen itxenotena da, ongi etorri pantaila euskeraz eta erabiltzaile berriek euskeraz, hori bai. Segun gazen, baloratu inbiko da. A ber, pinilekegu ordenagailu guztiza euskeraz, eta baten bate gure badau erderaz eukitzea, berak eskatu izela, eta ipiniko jako. Ero ez, dagoelako ez dakiz beste politika dagoelako enpresa horretan, eta ez, pinzu euskeraz bakarrik honei eta beste handak erderaz egon dixela. Nik itxeotena da, kasu honetan ingo gauna izango da, orduan bakarrik nahi alandako ipini euskeraz, manuk erderaz euki dixela, ero manu bai eskaratu ingo du. Bueno, nik uste poliki horre iritsi beharko gainakela, ez da? Bai. Oie da. Ongi etorria darantzatu euskeraz, bintzat. Bale, ongi etorria darantzatu euskeraz. Orduan, konturatu ze pasetan dan hemen, klikatu itxen duten nien, ze pasetan dan hemen, ongi etorri pantailan. Klikatu itxen dut eta euskaratu ina. Zer jaku bai, erabiltzaile berrien kontuak bai, hauxe euskaratu jakula. Hau ez daki zergatik egiten dauen, hau ez leukein biko. Hau, azpiko hau, euskaraz ipinibiko zan, hau sakatu itzen baina, zaten moruan, segun ze Windows distribuzio dan eta holan, nik justo beste unien prestatunen ekipo hau, eta ez dakiz zergatik, dan hartu dau. Urregoko eguneraketa bat itxe dutenien, ja zauen ningo, baina, bueno, holan itzen dago. Orduan, ez dakik geratu dan, osabakurak zer ditzen dauen, eta norak aukeratu lehikela, zer, noraino jun, noraino heldu. Orduan gure oso, hau zart jokatuko,
dana euskaraz ipiniko, eta ja, jongo gare gero Manune kontura, eta bera, euskaraz ipiniko, eta jazta, eta dana euskaratu ditxiko, bale? Justo, jentie gero ja, jakingo dagoela zelan. Vale, eta gero, dana euskaratzen baldin badegu, Manurekin egin beharko genuke, justu aldatu hizkuntza horreik eta kitia. Hori da. Eta bai, gero eske pentsetan egona, eske aldaketa horia pijaba da. Kusiko zelako samurregan. Osea, apurat, esan dut demuroen, apurat kontzeptualetik eta holan, konplexutasun dizina hauxe dauko. Osea, hau ja, argi eukitzen bau, beste dana ja, samurri zengo da. Orduan, hau, ado zengo hau, eta eskatuko esku, dana berri aberazteko. Berri aberazten, iniciando, hau euskera zaila gertu biko zan dute moruan, hau está gobueltan ero, está oso zehatza. Zateo, nire emunen pasau izan jat, euskara, sistema berri pintxerakoan, edo formateo itxerakoan, euskara zeipini, eta, hasira baten, danaz, ez daukete euskeraz, eta, zergatik, eta, bueno, a ber, zeitxeoten lehenoko gozara, sistema euskaratu. Bota dutxete, Windows Update pare bat emute dutxet, egunerak eta pare bat, eta olako baten, hirugarren berria berazte prozesuan, ikusten, dana dira euskaraz dau, perfecto. Orduan, ez dakize puntuan, baina, bueno, heldu, heltzen da, baina, bueno, probate, pasientzi zeuki bida. Vale, sistema, vale, berri aberazten dabil. Gaur bere denpora hartzen dabil. Vale, txaron mesedez, pues tengo ya, bueno, hemen ya... Vale, eta ikusten du, ja, dana... Kaina zazpi, astelena, euskara sartute daukola, vale. Pasaitzan nahiara, hemen, momentuz gare sartuko, ze gurot ikusi aixun, zelan Manun erabiltzailea, ja, euskaraz dagoen. Ongitorri pantalla, bueno, ongitorri be, ulertzeko moruko esaldi bat izango da, zero ongitorri batero. Eta espada, bueno, galetuko dago eta. Oixe. Ez dakit asko behiratzen dio, bitarteko... Azkenien, bueno. Eta hemen ikusten gau, betxu, ez dakit zergatik ez duz tartu. Karpetak? Karpetak ez da. Bai, ikusi, dokumentuak, zarea, bai. Bai, okikusaben, partekatu, bai, hori da, bale. Bai, baina, dana guztiz ez da hoen, eta nire susmue da, tiempo, esarpenak, bai, dauko guzake, bai, guztiz, se escribe aquí para buscar, ez dute moruan, nire susmue da, igual egunerak eta pare bat falta jakoelako, ero, bueno. Baina inbertegu hori erderaz jarri Manuna. Hori da, Manune erabiltzaile erderaz jarri biko, da, torri hona, inizi botoiari emon, hasira botoiari, esarpenak. Betik esarpenetatik izen da, gauza gizena. Ora idioma, sakatu, eta enbian gauza simpli da, etorri hona, eta hemen, idioma para mostrar de Windows. Euskara ikusten da hemen. Esan, nik erderaz guruteletxia, esaten da, saioa izteko. Listo. Hori da, eta sartuko gare bere erabiltzailearekin. Eta jazta, erderaz da, ikusten da. Osea, pijaba da, azken finen hori horrek ez dauko... Bueno, baina ondo dau. Bai, hori da. Bale, bai, jazta, ja dauko, Manuk dauko bere erderazko profila, eta nahiara dauko bere euskarazko profila. Baina, gu gure dagoena da, hemen, guk aldaketa itzen bau, nahiarak be bai, honekin lan itxea, eroan dokumentu honek ikustia. Horretarako, arazua nun dau, nahiarak ezin jau ikusi. Manun maigaina eta Manuk ezin jau ikusi nahiaran maigaina. Hor dago arazua. Zergatik, nundaz maigaino hauek. Torten bagara, karpetan egituretara, este ekipo honetan,
C disko barruan ikusten dugu da zela usuarios karpeta. Eta karpeta honetan dauko erabiltzaile bakoitzan profileko karpetak edo edukixak. Manune karpetara joten magare, hemen ikusten gau eskritorio dagoela, dokumentos. Eskritorio joten magara, hemen da dokumentu guztixak. Karo, nahiarak ikusiko dagoena izango da, nahiaran dauen eskritorio karpeta, eta kontua da gu ezin garela sartu. Zer, dagoela, protegituta dagoelako. Orduan, ez batak bestiak ezin ikusi hori. Baina bai ikusi aldaue, hemen beste C barruan dazen beste karpeta guztioneik. Sartu aldia, karpeta guztionetara. Bueno, honea, hobeto sartzia, baina guk itzen bagau, hemen sortzen bau beste karpeta bat, Manuk sartzen badu hemen beste karpeta bat, nahiarak bai ikusiko dau karpeta hori. Vale? Adibidez, nik hemen sortzen mod. Karpeta eta lanerako ipintzen mod, nahiarak hau ikusiko hauen. Ze pasetan da, apur bat hemen C barruan gordetxia, apur bat, ez da oso erosua. Vale, interesgarri zen izango zen, mai gainen eukitzia. Orduan, behitzu zer ingo hauen. Hartuko nik karpeta honik guztixak, eta sartuko ditut Ctrl X, Ctrl V. Laneako karpeta honetan, bale? Eta manuk hori ikusiko hauen, baina nik esaten motxet, lasterbidea sortzeko laneako karpeta honena, eta mai gainera eruteko lasterbide hori, orduan, enviar a, hau da, ikusi, eskubiko boteakin, karpetan sakatu, enviarra, eskritorio, etxen dauna da, hemen dauen eduki guztiza, nila karpetan ikusten dut. Ja, lasterbidea. Lasterbidea, lanerako, orokurusuna. Hemen dauko, eta nik hemen sortzen mot beste dokumentua, dokumento de texto, documento de texto, eta nik hemen, manuk idatzitakoa. Manuk idatzitakoa. Pinikot. Vale. Gorde ingot. Guardar. Vale. Bueno, ya está. Manune maigaineko karpeta ja sortu gau. Vale. Saioa etxiko. Saioa izteko truko bat. Jote mazare hasierako botoi honetara eta eskubiko boteekin sakatu itzen mozue dakotxu hemen beste menu bat. Eta hemen dakotxue apagar o cerrar sesión aukera moten duzue eta hemen cerrar sesión. Honekin lortzen duzue saioa iztia, hemen dikitzen mozue bakarrik moten duzuen aukera da bakarrik da ero berrea berazi, eta, claro, honek askorri egizau, denpora egizau duten dago. Modu honekin askorri askarra egiten da. Cerrar sesión. Vale, txingo da, cerrar sesión. Vale, eta sartuko gare nahiaran kontura. Vale. Hemen ikusten da nahiarak ez daukola zebez, baina lehen ezadoten sartzen magare, nire pezera. Eta dikora ikusten gau, manuk hemen sortutako karpeta hemen dagoela, eta gu sartu lege karpeta honetara. Vale. Eta manu moruan, gure hona da nahiarak bebai bere mai gainen ikustia. Orduen, manuk ikin gaben moru berdinean, mai gainera eruten bau, lanerako lasterbidea, eta nahiarak hemen eukiko hauen. Vale. Orduan, nahiara logatu itzen da nien, demagun nahiara txaletea atorla, manu goxetik. Manu ibili dago izien, dokumentu honekin lanien. Nahiara sartzen da, eta, zein dago manuk eta dago. Hombre, manuk idatzitakoa. Bale, oso ondo. Hemen gehitu ingot nire ekarpenak, nahiarak idatzitakoa. Idatzitiakoa. Ez dut oso nire idatzi ez? Bai, idatzitakoa, bai. Bai, azkenien hainbeste etetekala eta hainbeste goza, hasta girean egizerri idazten duten bizta. Vale, gordin egingo leuke, nahiarak, eta listo, eta hemen daukeia partekatutako dokumentuak. Orduan, lortu dugu. Bai nahiarak, eta bai manuk, beraiek gure daben hizkuntzatan eukitzea bere ekipoa, bere lan mai gaina,
eta batek zaukon, maigainean zaukon dokumentua gero, edukixak bestiak ikusti bai, eta horrekin lan itzia, bisok batera. Eta printzipioz hori, gaina ikisi gau, zelan euskaratu itzen den ekipo bat, zelan hori da, ze modutan euskaratu lan profil bat, ero bestia, ero zer gure honi egotia ekipo oso bat euskeraz, ero bakarrik erabiltzaile bakar bat euskeraz, ero apur bat, jokatzeko, euskarakin jokatzeko aukera da zene, apur bat ikisi gau hor. Guain, maigainean gordetzen dutena, bestiak ez da ikusiko. Gorde berda beti, lasterbide horretatik barrena. Hori da. Bai, ikusi gau, zergatik... Claro, ikusi zergatik, ez da ikusten bate bestien maigaina. Deazelako karpeta desberdinetan. Eta bestien karpeta, beste erabiltzaile ezina sortu, ezina sartu, barkatu. Deazelako, segurtasun neurri batzuk ez dauen aizten, por bat, segurtasuna gaitik. Nik aldera badaukaten Iago. Bai, gota. Horke adibidez erabiltzaile diferentiak jartzeana, edo hizkuntza desberdinetan jartzeana, batetik pentsatzen den iguain beste hirugarren erabiltzaile bat, hirugarren hizkuntza batian, justu igual bezeronen etxean pertinentia da, bate arazoik ez, erabiltzaileak sortzea nahi ditugun hizkuntzatan. Hori da, batebez. Bakarrik ikusi egon moduan, ekipua, demagun nukleoa bakarrik hizkuntza baten egongo da. Hasiera pantalla hori, ero gure dana. Baina, zuk esan duzun moduan, azken finean... Vale, zeratik ez du sistemetzen. Nikoekin, dakat beste galdera bat. Bai. Eta da, memoriai nola eragiten dionek? Ordenagailua, asko kargatzen da ordenagailua, o... Ez. Memorize aldetik, ez dauko RAM memoria balin bada, RAM aldetik ez dauko inoko arazorik. Ze azken nien, batek itzen daulan, eta bestiak ez. Bisa batea biliko balia, bai, baina logikoki ezin dira bisa batea lanien egon. Gero, diskor kapazitatea aldetik ez dago asko sartzen, ez da. Gaur egon da zen ekipo oso zarra baldin bada, eta ukitzen bada oso diskor txikina, kapazitatea txikina ukitzen bada, gaur egun oso komuna da, ez da gitze 256 gigabyte, ero 500 gigabyteko ekipo bat eukitzia, orduan, Gainitzen gauna da, edukisa dana bakarrik karpeta baten doie. Teorian, ezin ibiliko bi erabiltzaileak bere mai gainean batek bere edukisa sortzen eta bestia bere kopisa bestien tolan, gainean partekatu itzen daue. Orduan, nik guzti dutena da, sortzen dauen plus hori oso txikina da, ez da oso handisa. Ondo? Bai, prinsipio, bakitzu, gua zelantzan bat urteten badarolan, nik uste hau, nik balizo dauela, norberak teknikari izak, ikusteko ero, zezer, hausart ikusten badagoela, bere burua hausart ikusten badagoela, berak itzeko, enpresako informatikari izak emuteko, erakusteko, ikusi daixen nola inaldien gauzak, posibili direla, norbera ikusteko, bai, posible da, eta, horre laguntza bate biarrezko, tiko modu, mengaz. Eskerrik asko. Vale, bideoa moztukot, eskerrik asko guztizoi, eta, hori.